egun batean, arpoi batekin, bale bat harrapatu hil eta jan zuen. Bale gaixoa, baina, ze goxua. Ni xatik naiz eta mendian bizi naiz. Nahi edazu nirekin nire etorri? Bai, noski, bilago ez da hemen txiretan topatuko gara. Egiten ari zareten mendik, hau nire karea da. Eta ez azoazte beneara nire karea izango zarete. Ez duz inoiz mendiko xabi potolo bat jan. Itxuruna daukazu. Ai, ama, nire mendikutuliko da. Urrengagunean uretara sartu zen eta zerbait diziatua ikusi zuen. Eta konturatu zen oskolaren zati bat zela. Eta gero beste bat, horrela 10 zatitxo miratu arte. Begira! Gure aukia erabili dute. Eta nire aukia buskatu dute. Begira! Gure sopa probatu dute. Eta nire sopa desagertu da. Begira! Gure orea erabili dute. Albatzu jango naute! Ai, ja, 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 ja. Eta alabazan eta ez bazan, sardadilla kalabazan. Eta te